Voleva una squadra che durasse nel tempo e che riuscisse sempre a dare il suo cuore sul campo. Voleva uno stadio che sostenesse la squadra con classe, con signorilità, con stile. Ha avuto tutto questo Silvio Berlusconi. Eta alaxe gaurko laburpenari heltzerakoan Silvio Berlusconi nola ez dugu aipatuko bat, 86 urterekin joan baita, eta besteak beste karrera zabalean eskuinaren buruzaietako bat, eta telebista egiteko aro berri baten aita ere esan genezake, beti ere eskuineko zerbitzari. Per un ciclo, per più cicli, per un decennio, per più decenni. Da visionario ha sognato una favola appassionante. La realtà è stata di gran lunga superiore al sogno stesso. È questa la grande, immensa, eterna, profonda eredità di Silvio Berlusconi. Berlusconiren eriotza gaur albiste, baina bestelakorik ere bai, ezker eskuin eta badirudi nobedaderik ez dagoela momentuz, Euskal Herria Bilduk bereari eutsi nahi dio, Gipuzkoa, Gasteiz, Iruña zer gertatuko ote da datozen egunotan jakingo dugu datorren asteaburu honetarako, honezkero gobernu berri horiek osatzen hasi beharko dira eta alderdi politikoetako burutzaileek. Bien bitartean baina, eskuinak ondo gotortuta duen Erorien Arana, azkenik zirrikiturik irikiko ote da, gaur behintzat indusketa lan horiek hasiko dira, beraz ikusteke, honek guztiak benetako atea zabalduko ote duen, ala uztailaren 23ko hauteskundeetan atzera bueltan etorriko den eskuinak erabat itxiko ote duen. Erorien Arana ezaguna dugu honezkero, 128 gorpuzkiren indusketa lanak hasi dira gaur bertan, eta besteak beste langile zientifikoak, indusketan arituko diren arkeologoak, ekipo forenseak, CSI bezalako seri bateko atala dirudi, baina ez gutxiagorako izan ere, ate edo zirrikitu bat zabaldu da azkenik ikusteke baina, frankismoaren gorazarre egiten duen mausoleo erraldoi horrek, izango ote duen azkenean atera biderik edota atzeko aterik. Ez ahaztu, izeber handi baten muina edo punta besterik ez dela Erorien Arana, eta ikusteke gainera Sánchezen gobernuak sustatutako indusketa eta gorpuen berreskuraketa lan honek aurrera segituko ote duen eskuina gobernura iristen baldin bada uztailaren bukaeran. Y con respecto a lo mismo, con las exhumaciones a estas alturas, bueno, pues veo que es un poco más de lo mismo la utilización por parte del Gobierno, no solo de las instituciones, sino de la historia de España. Y no puedo más que condenarlo y desde luego no pronunciarme mucho más porque seguro, estoy convencida que estarían deseando que lo hiciéramos para entrar en su campaña. Y hacer campaña con esto a mí me parece tremendo. Hori beraz Erorien Aranari zegokionean eta bien bitartean badirudi eskuin muturrarekin zerikusia izan dezaketen polizia taldeak direla ertzaintzaren baitan. Eta Bozento taldeak asteburu honetan jakinarazi duen moduan, brigada mobilaren baitan sortutako WhatsApp talde batean du antza jatorria, mugimendua sindikaltzat jo den ertzainak indarrez edo ertzainas en lucha delako mugimendu hau. Edo nola ere, ertzaintzako sindikatuek euren eskakizunak egin dituzte egunotan argitzeke dagoena da turra Euskal Herrian den egun horietan zer nola antolatuko den ertzaintza eta Eusko Jaurlaritzak ea aurre egiteko aukerarik izango ote duen. Beraz esan genezake arazoak bere horretan segitzen duela eta egunez egun, oraindik ere, informazio gehiago ageri direla, ertzaintzaren baitako auzi politiko horretan.
Gehiegi estutu duzu eta ez baduzue atzera egiten. Neurri irmoagoak izango dira, extintzioa ekiditeko. Kalte izugarria egin duzue. Aldatzeko garaia da. Wow. Egia da, arrazoi osoa dute. Bikoizketaren nazioarteko eguna izanik, mezu zuzena Eusko Jaurlaritzari ez zaio ez lanik falta, Urkulluren gobernuari izan ere ertzaina ez bada, bikoizketarien elkargoaren urtetako eskakizunare bada mahai gainean dutena. Izan ere, gogoratzekoa da, duela hamarkada batzuk, Euskal Irratikate Telebista Publikoaren lehen ibilbide horretan, bikoizketa zerbitzu publikoa egon bazegoela, urteek aurrera egin nahi ala, baina desmantelatu egin dena goitik bera. Egin dezagun zertxo baitatzera. Lagundu hobi guanken hori, zuzara nere esperantza. Jantzi joan norbait ote den, garantzizko norbait. Bada ezer gehiagorik grabazioan? Portatu ongi errebi, istilurik nahi ez badu behintzat. Pidadi beraz gure nagusi berria dut. Lagundu hobi, esperantza. Nik gehitu nahi nuke euskal kultura bikaina dela, baina kultura euskaraz uste dut orain bertan asko zabalgarriagoa dela, ez? Eta nik uste dut gure kulturaren, eta hau nire, ez dakit, kaleko inor naiz, baina uste dut gure kulturaren ezaugarri nagusiena gure hizkuntza dela, ezta? Eta gauzak gure hizkuntzara ekartzeak ze balio duen, uste dut asko gutxietsi dela, asko. Eta benetan egin zitekeen zerbait zela, eta egin daitekeen zerbait zela. Eta bestalde, hausnartzea edo plataforma bat, edo plataformen garaian gogoratzea ikusentzunezkoetan kale pixka bat egin dela, ez da oso zuzena. Nire iruditzen zait, honek ibilbide luze bat daukala, zeinetan nahi zuten euskaldunak ere utzi diren edukirik gabe, bai? Bilatzen dutenak ere, sortu behar izan dira herri ekimenak, eta sortu behar izan dira gauza pila bat, bilatzen dutenak ere aurkiz ezaten nolabait edukia bere aurrentzat, eta hori, nik uste dut, kontutan izan behar dugula batez ere berriz ere hanka sartze bera ez egiteko. Presta zaitez izarretara bidaiatzeko. ETB-ren telebista estreinaldi handi batek. Gurekin zuzenean zaitugun horrentzat esklusiba. Izarretako gerraren trilogia bikaina. Izarretako gerra. Helburua, izagiltzailea suntsitzea. Que tu lindo geldiaraziko. Imperioaren kontraeraso. Tiranoaren mendekua asaldatuak deusestatzen. Arerio berriakoa. Luke Skywalker. Jedi Zaldunaren itzulera. Galaxiaren askatasunagatik kiriatu garaia. Gehiago ikasi behar ditzu, ibaiztan duzu negarreko. Laugarren atala. Izarretako gerra. Larun bat honetan, ETB batean. Nik nahi nuena hain zuzen. 1983 urteko iragarkiak ziren horiek asko akaso, jaio ere etzineten egingo, baina belaunaldi hainbat hasi gara euskarazko telebista batekin. Bide horretan garai bateko 1000 orduko euskarazko ekoizpen propioari berriz ere heltzeko eskakizuna egin du gaur hain zuzen ere bikoiztaile euskaldunen elkarteak bikoizketaren nazioarteko egunean. Eta mezua gainera, nondik baina hobe, esparrutik bertatik. Gaurkoan, zabaldutako mezua duzue hauxe sare sozialetan. Probatzen, 1, 2, 3, ongi entzun da? Ongi ederki. Ongi. Ongi. Zaude lasai euskaragatik ari gara. Inoiz izan den. Egoerari saminena pairatu dugu bikoiztaileek aurten. Euskal bikoizketaren desagertzea. Norbaitek ez badu zerbait egiten, ez da euskararik entzungo zinemetan. Gauza tristia da gero, Jaurlaritzaren babes eta laguntza falta. Lotxagarria. Etxigarri eta negargarria bikoizketaren zokoratzea.
hil arteraino. Bizirauteko neurriak hartu beharko ditugu guztiok. Hauxe da azken oharra. Gehiegi estutu duzu eta ez baduzue atzera egiten. Neurri irmoagoak izango dira extintzioa ekiditeko. Kalte izugarria egin duzue. Aldatzeko garaia da. Wow. Egia da, arrazoi osoa dute. Proiektu berri batekin hasiko naiz, Bele du izena, eta, bueno, musika proiektu bat, por cierto, ez detela argitu, baina uste nahiko argi dagoela, ez? Urduri, oso urduri dago, gaurko gure gonbidatu Izarra ez baitaki geldirik egoten, sorkuntzari bide ematen dio gau eta egun, 24 orduz, ez da inbesterako, baina Twitter kontuak 24 orduz eskaini dugu honezkero, Bele musika proiektu berria zer izango dutela. Gaur, gehiago jakingo dugu. Eta hoxe, ja, iritsi da momentua gizarteratzeko, Bele proiektua, eta, ilusio handia daukat, zuei erakusteko, eta urduri ere bai, banago, ze aldaketa handia da, eta, badakigu hemen munduan badaudela, eta espero deguna baino gertuago, buru nahiko karratua daukaten hainbat pertsona, eta, hoiei, betiko beldurra diet, sistema patriarkal honek beti erakutsi didalako, zer pentsatuko duten horretan, gehiegi zentratzen, eta, hori ezin dut saiestu. Beraz, hoxe, asko ja luzatu gabe, Bele proiektua, hortxe dezue, emaiozue maitasuna, saiatu pixkate nere, ikuspegia ulertzen, espero dut gustoko izatea, eta hori, espero dut gustatzea. Wow, Lider Nando. Atzen olako aterrizajea Twitter bezalako sare sozial traizioneroan. Ja, ez dakit non sartu nahi zen egia esan, baina... Baina pentsatu nun, benetan Lier jarraitzen duenak eta Lierren nere profila ulertzen duenak ulertu behar du, hau. Osea, nik hasieratik manifestatu bet kontzertu guztietan, roka egiten dudala, baina niri musika beltza edo bluesa, soula eta eta Lierren abesti askok daukate kutsu hori. Ez dakit abestietan hoietan edo nire kantaeran edo ez dakit, baina nabari da hori hortatik edaten dudala orduan. Bele proiektua sortu da azkenean behar batetik, ez? Garaia zelako nire bizitzan horrelako musikara itzultzeko. Gaur egun musika beltza esaten dugunean hola oso azkar horri buruzari gera, eta dira bluesetik hasita edo gospela, bluesa, soula, funka, horiek guztiak. Guztia azken batean nolabaiteko biziraupenarekin ere lotuta, ez? Pixka bat kultura berri baten sorkuntza, baina esklabutza egoera baten testu inguru latz batean, ez? Biziraupena bermatzeko musika, sorkuntza, ez? Askatasun hori behintzat, ez? Ahotsetik adirazi daitekeena? Bai, ala diote behintzat horrela sortu zela, ez? Gospela bezalako genero bat, azkenean, olako plantazio handitan zeuden esklabu afroamerikarrek, pixkate baditzeko eta beraien lana ahaztu ahal izateko eta zoriona nonbait bilatzeko abesten zutela eta beraien kasuan jainko bati abestu edo pixkat salvazioari abestu. Baina pixkat oso ikuspuntu hortatik, ez? Esklabuak gera eta ez dakago beste erremediorik hemen egon baino eta horrela ebaditzen gera abestuz. Musika beti da, transmisiorako tresna boteretsu bat. Gaur egun ere, esklabu gara, akaso baten batek esango digu, bai, sare sozialen esklabu gara, ziurrenik, bai, izan daiteke, ez? Lehen aipatzen genuen Twitterren aterrizatu berri. Esklabu bagara, ze nola ikusten duzu, zakit momentua? Hombre, ni guztiz. Nik nire buruari buruz hitz egiten, esango nuke esklabu naizela. Oin arte ez dut inoiz behiratu zenbat ordu pasatzen ditudan nik egunean, ez? Tipiko esatutena mobilan behiratu zenbat ordu pasaituzun Instagramen. Ez de jakin nahi. Ez de jakin nahi. Eta egia da, kasu honetan, Beleren proiektuarekin,
ez obsesioa, baina bai nabilela oso, pendiente, sare sozialean momentu honetan, da, justo, proiektua aurkezteko topatu dudan, edo gaur egun dagoen plataforma bakarra, oraindik ez naizelako kontzertuekin hasi ez ezer, orduan nire proiektu berria jendeari azaldu eta aspektu ezberdinak erakusteko modu bakarra sare sozialak dira momentu honetan, ez bada hori edabideetan eta asko eskertzen dizuet gonbidatzea eta elkarrizketak egitea horrela ere azaltzen dudalako proiektua, baina bestela sare sozialak dira. Eta orduan oso pendiente nabil, jendea jarraitzen duen, jarraitzaileak igotzen ari dira, ze ondo. Musika panorama orokorrean Euskal Herrian nik uste sano dagoela, eta sano esan nahi dut askotariko musika sortzen ari dela, hau da, sormen aldetik, nire ustez, sano dago, eske, osasuntxu dago. Hala ere, hori paradigma aldaketak gertatzen ari dira, etengabe, eta badaude inertzia batzuk niri adibidez ez zaizkitenak asko gustatzen, adibidez euskararekiko nik uste galtzen ari dela pixka bat irmotasun hori adibidez lausoagoak era hizkuntza erabileran, eta orokorran ez du horren beste axola, gaur egun hizkuntzak. Baina zer diozu, bestelako hizkuntzak erabiltzen direlako, edo eta euskara bera ere mix bat bilakatu delako, zer daukago ezagit chill mafia bat, edo korronte horiek nahiko esan genezake, underground hizkuntza manejatzen dutenak, hortik ikusten duzu esate baterako? Bai, bietatik, badaudelako gero eta talde gehiago, gazteleraz edo inglesez abestu dutenak, eta badagolako baita ere hizkuntza bera abestien barruan, uste dudalako ez dagoela horren zaindua, eta gainera ez zaintze horren aldarrikapena egiten dela, hau delako gaur egun kalean hitz egiten dena, eta bai, nik neuk ere dana euskainolez hitz egiten dut. Osa, ni euskainolez bizi naiz. Baina nik adibidez ulertzen dudana sormenarekiko nik erantzukizun bat daukadala sentitzen dut, eta horregatik egiten dut euskeraz, eta horregatik saiatzen naiz errepasatzen sortzen dudana, akatsak egongo dira, ziur, baina saiatzen naiz pixkat zuzena izaten, eta dana euskeraz egiten, printzipioz. Orduan, alde hortatik, badaude gozatzuk eskatzen dautenak, baino bestela, iruditzen zait euskal sorkuntza nahiko momentu osasuntxu batean dagoela, ideia eta bolada eta olatu berriak eusten ari dela eta eraberritzen, ez dagoela estankatuta, iruditzen zait, proposamen berri eta interesgarri asko daudela. Beste gauza bada, industria. Industria, mierda da. Beriz ezagun, industria zariarenean defini dezagun, aipatu duzu proposamen interesgarriak daude, zeintzuk izan daitezke? Zeintzuk dira proposamen interesgarriak momentu honetan mailanean bele musikarekin batera? Bai, Chill Mafia berak ja baditu urte batzuk eta agertu zenean interesgarri iruditu zitzaidan, proposamen edo revulsibo bezala, gaur egun, pixkat estela hortatik jarraituta, J. Martina, Mirua, ez dakitolako talde elektroniko eta euskaldunak esan detenean euskeraz egiten dutela, ez dakit, interesgarriak iruditzen zaizkit, gero badago rock garajeroaren beste berpiste bat, ez, Txopet, Thatchers eta guzti hauekin, baita interesgarri iruditzen zaidana, folkera, itzulera bat, ez dakit ibilbedirekin, ez dakit, badaude gauza ezberdinak eta askotarikoak, eta hori bai iruditzen zait positiboa dela. Eta gaztea, jende gaztea berriz ere ikusten nahi naiz. Garai baten esaten nun, lokaletan ja, gure lokaletan biratzen nun da, danak, 30 urtetik gorako jendea, esaten nun, gertatzen da, eta oain ikusten ari naiz 20 urte inguruko jende xentit, proiektu berriekin da. Industria mierda bat da, diozunean? Azaldu iguzu, garatu ezazu mesez? Gauza bat dela, zuk sorkuntza egitea zure etxean eta irratietara eta sare sozialetara bidaltzea edo hortik proiektatzea zure musika, eta beste gauza da, musika hori exekutatu alizateko, kontzertuak nola lotzen diren, zeren dependentzia handia dakagun, da management enpresena, eta bar, zuk bakarrik zure bidea urratzea oso zaila da, ez dizute kasu askorik egiten, da behar dezu aterki hori, baina aterki horietako panorama ez zaitu iruditzen oso garbia denik, oso industria kutsatua da, inertzia oso vertikalak daude, ez daude oso
opakoa da, ez da gardena, ez dakit. Bai, eta talde askok izaten dituzten kontu hauek, pantalla horrean esaten ez dituztenak, baina horre izaten diren sufrikario ezberdinak, eta batoki guztietan bezalaxe, horre pentsatzen du garapen baten behar ere izango dela, gardentasun kontuei dagokienean, eta zaintza kontuei dagokienean baita ere. Berez, Lierrerako izan zitezken musika edo melodia berriak sortzen. Eta sortzen zitzaidan guztia zan beste kutsu batekoa. Osea, ez zan rockeroa, zan oso aranbi, ez dakit oso soula, lasaiagoa, pausatuagoa, ahotsaren giro gehiagorekin, ez oso amorratua, beste zerbait. Eta esan nuen jo, ni beste fase baten nago, eta honekin ez dut esan Lier utziko duanik, Ez, baina zure harima beltza esan dezagun, etxeratze garai horretan, elikatzen aritu zinen, behar hori senditzen zenuelako, ez? Bai. Orduan, utzi nuen pasatzen ze gero Lierrekin oso buru belarri bili ginen, da lanarekin, da beste bizitzako fronte guztiekin. Eta aurten urtarrian jada banituen hainbat audio nota abesti desentekin, eta sanion Lierreko gitarra joleari Etxarri berak daukala soinu estudioa, in estudioa. Esan nion, guazen geratzera eta hasiko gera abesti hauek lantzen, zeiru itzen zaizu, eta beha esan zian, venga, ados, apostu ingo dugu honegatik. Eta orduan hasi ginen pixkanaka abestiak sortzen, eta egia esateko, nahiko popurri handia sortu dugu. Osea, badago pop, hola, dantzagarri, tipo Michael Jacksonen pop, holako zehose, badago dancehalla, badago R&B, oso musika, hori, 80-2000 urteko R&B, oso afroamerikarra, soula ere, oso dago. Eska denetik baino, danek daukate eman komunean musika beltza dela. Eta gero ere, ekoizpenerako elementuak erabili ditugunean, ez tegula musika tradizional edo instrumentu tradizionaletara jo. Egin dugu pixkat mix bat. Gitarra, bajua eta bar, bai dira tradizionalak, baina gero sintetizadorea sartu ditugu, ahotsean, lekuren batean efekturen bat ere sartu dugu, harmonizadoreak, autotune pixkat. Pixka bat bakarrik. Efektu bezala, ez errekurtso, ez zuzenketa bezala, bizik eta efektu bezala. Holako gauzak, ez? Gogoa sartu zen. Bele musika. Aste honetako kolpez-kolpeko izartxoa, zainduko duguna eta jarripen emango diguna, noski baietz, eta horixe, zuekin bele musika. Nik baino ez du inork ulertzen Bryce Dallas Howard, Black Mirroren mundu guztiago xatze arrean buruz bera Edurtzen, mendian gora iko nahian amaitzen dut beti labaitzen Kontzientzia lasai dutenak agurtzen dituta bildu bitartean Edi hotz mehatxu batzuk Samurraikoak dira sarritan eraikitzailea dela diozun iradokizun hori baino Nik baino bezu
Lautadan, Arabako Lautadan ospatu da asteburuan Araba euskaraz, eta oraingo honetan aguraingo ikastolak laguntzeko izan da. Bertan izan dira jendarteko ordezkariak eta baita herritar ugari ere, eguraldia bereziki lagun izan ez badute ere. Eta Iruñean berriz, Soreoneku ekimenak milaka lagun bildu ditu, manifestazio jendetsua eta aho batez euskaraz bizitzeko eskubidea eta baita urratsak ere. Esku bat nahi dut. Nafarroa euskara da. Iratze, Zirauki, Barasoan, Oibar, Sartaguda, Larraga, Usue, Maineru, Mendavia, Aleze, Garizoain y Azkoien. Goiza primerakoa eta oraingo mobilizazioa ikusten duzuen bezala oso jendetsua, ia 10.000 pertsona edo 10.000 pertsona inguru. Eta, oso pozik, ez? Behin da berriz esaten duguna errepikatzen dugu. Euskara dela Nafar guztiona. Nafarroa osoko lagunak bildu gara hemen, oso manifestazio koloretsua eta jaio girokoa izan da, hori nahi genuen eta hala izan da. Eskerrik asko, zorionekuak gu! Ezin da osatu euskarari gabeko Nafarroa. Musika kontuekin, gaurko agurra, Fermin Muguruza ikusi duzue sare sozialetan, Black Isbeltzaren aurkezpenaren amaiera jai ikusi duzue hor Kolonbian, eta bestalde aurrerapen bat uztailaren 7an, Pili Jarbiren azkena, eta oraingo honetan ere, maitasunen intensitateaz eta ukitu ilunarekin, nola ez ba. Badakizue, gure ukitu azidoarekin, bihar hemen bueltan izango dituzuela, astelenetik ostiralera, iluntzetan eta nahi eran badakizue, kolpez kolpe, antenatikat, bihar arte, gabon. Just a charming moon with the chalky